hartzea, ematea da. Bueno, ongi etorri Inigo Otxeneara, beste urte batez, ez da lehen aldia zaudetena, ez da? Ez da lehen aldia, baina plazerra da beti, beraz, eskerrik asko zuei, harrera egiteatik. Bai, polita da elkarri ikusten jarraitzea, esan nahi du jarraitzen duzuela sorkuntzan. Irudi potente batekin zatozte, Errinozerontearekin, oraingoan, ez usteko kantak, Errinozerontea, 3. lana, okerrezpanago, ez da? Eta 7 abestiz osatua. Irakurri dugu zinema zuzendari baten pelikulan, nola bamango badi, ondo baldin badaukat, zine zuzendariaren metafora bat, edo pelikula batean, edo oinarrituta, edo horrek inspiratuta etorri dela disko hau, kolpe batean edo, ez dakit horrek esan nahi duen erreza izan dela konposizio lana, edo kantuen idazketaren lana, nola joan da prestakuntza hori? Bai, gezurra esango banu zaila izan dela, ze ez usteko kantak lan honen ezaugarria hori da, ez kantuak oso kolpetik iritsi direla, oso bapatean, eta oso denbora gutxi gora bera, kantua goiti bera eginda bazegoela, ez. Eta bai, letra bat olaxe gitarrarekin ari nintzela alaxe etorri zen, ez? Gobadiren pelikulan nola kolpatu baitu Errinozeronteak, eta Rhino Season edo Fasle Cardagan izen originalarekin Donostiako zinemaldian duela urte asko ikusi nuen, Batman Gobadi bada, zinema zuzendari kutxunan iretzat, eta Errinozerontea agertzen da pelikula horretan, metafora oso potentea du, berak kartzelean pasa ditu urte asko, poeta kurdo iraniarra da, eta burua nolabait joaten zaion momentu horietan Errinozerontea agertzen da, eta kolpatzen du, eta Errinozeronteak agertzen dira. Eta iruditu zitzaidan lan honen kolpetik datozen Palestinari, buruaz beste egindako lagunari, edo ospitalean dagoen lagunari ere egindako kantuek badutela askortatik, ez, kolpatu gaituen Errinozeronte hartatik, eta baliatu nuen pixkan metafora, bai bisualki, bai kontzeptualki diskoan nolabait borobiltzeko. Gero, horrelako gai aipatu duzu, ez, tematikak sakonak dira diskontan. Oraindik ere balio du musikak horretarako, bideratzeko inguratzen gaituen guzti hori, edo bintzat leku bat emateko barruan dugun horri, ze agian ez, zuk urte asko daramazuia kantuak egiten eta bar, eta ez dakit batzuetan ez da lortzen, baina esango zenuke, lortu duzula, inguratzen zaituzten kezkak edo horiek pixka bat bideratzea? Bai, enuke nahi autoterapiaren kontzeptu horietan erori, ez? Nik uste kantuak egiten ditugula, kantuak badatozelako, eta kantuak jazten ditugula, talde badagoelako preskanto horiek jazteko, ez? Baina, bai, nolabait, alako asetasun sentsazioa edo ematen du, ez? Jakiteak kantatu diot honi eta beste honi, ez da? Arazoak nolabait identifikatu eta guretu behar baditugu, egia da kantu hauek badirela, ez? Arazoei behintzat bizkarra ez emateko modu bat, eta hor daudela gurekin kantuan, batzutan gogor egiten da gauza batzuk kantatzea, baina tira, horretarako egiten ditugu kantuak gero kantatzeko, eta eskertzen dugu hemen jende ere bildu zaigula hor. Besterik gabe, ikusi dut kamiseta dotorearekin torri zaretela, Irati Etxeberriaren azala, uste dut, ez da, Tolosarra da bera ere, diseinua egin duena, nun eskuratu ezakegu diskoa, disko kompaktua, ez da, CD-a ekarri duzue. Bai, CD-a eta kamisetak 46. estandean daude, Molatu Produkzioaken estandean, eta antxe bestien bat lagunen, Ander Zubilegaren, Sara Azurzaren, Sanezinen, diskoak ere badaude, beraz hurbildu bertara eta erosi nahi duzuena. Ondo, gozatu lagunak. Garrapatu gaitu, garaiak ez dira inbeste aldatu, nostalgia zidazteko gaiote naiz, tristurari gabe ginez kantu, errepidetan barrena, besoa luzatzen nuen, kupilotoaren eskutan. Egunik luzeenetan, eguzkipean, dator denboraren epaiketa.
kalkulatu zenbat irauten zunudak, zer esan nahi ote zigun zeruak. 1.550.000 arnaz, nahiko dira sentitzeko bizitzaren pultsoa. Gorriz margotutako autobusetan, emakume biluziak lanera. Uda ura ere joan zitzaigun, kikeren azken diskarekin batera. Estatxak askatuz, azkar zitoan guretzako bizitza, asikozko askatasunen borrokan. Portutik gertu zomen dalekurik murgiltzeko bizitzaren ziabogan. Postal baduzu etxeko buzoian, atxeko datzen dut bidai berria. Urrunera jo behar askotan aurkitzeko, hemen barrenean egia. Zarautzen itxasoa. Zeruak 1.550.000 arnaz, nahiko dira sentitzeko bizitzaren pultsoa. Azken San Juan suan ikusi zintudan, ez dut gogoratzen azkenik. Azala gertu sentitzeko jantziak, noizkitu zen izkidan soinetik. Zertarako baliote zuen guretzat utopiak, itxurik hortzi mugi ikusten ez bada. Euskal Ozen batetan amestu genuen, galeanokin hartzen genuela kafea. Harmonika zar bat aurkitu dut patrikan, badiru difumen horren dagola. Nora begira ibiliko tenintzan, musikak ikasterakoan. Zarautzen itxasoa. Eskerrik asko. Uda garaiak bat zen hau, aspaldiko disko batekoa, eta disko berri honetan uda garaiak bi jotzen dugunez, okurritu zaigu ba. Kontestu pixka bat ere eman bar geniola, gero joko dugu uda garaiak bi, baina Errinozerontea, ez usteko kantak, Errinozerontea disko hau nolabait irekitzen duen kantua da, beldurrak nauka. Danubio ibailean, bakarrik, piraua batean, gitalele txiki bat antxe konpartimentuan sartuta, eta trikuak eta izokinak eta bakarradeak lagunduta hiltzorian egon zitekeen lagun bati eginako kantua. Zorionez, ondo dago, bizirik. Eta kantuan, bera ere, gure diskoan, beraz, hauxe, beldurrak nauka. Txati bat lagun ilunduzu jada. Eizokinak ere gravitatearen aurka iraganda Kasiopea. Akaso lo zaude oraindik informazioaren fiskalek ez dut eman zure berri. Zutaz hitz egiten diet bidai berdirenei, edo zein iskinetan begitasunak ere unkitzen nauen minaren bakar da.
esan inorri. Beldurra daukat eta beldurrak naukani. Beldurrak naukani. Gelditasunean sustein pedalaren bila zabiltzara pentsatu nahi. Ta malkoak ere euritan notzikarak nola irentsi dizkit azalak. Zutaz hitz egiten diet bidaider direnei edozein iskinetan. Begitasunak ere unkitzen nau hemen minaren bakardadean. Gezurra dirudi hain urrunetan nik ezin zaitut ikusi. Arnasaren beharra zenbat itxolarri. Beldur naizela harren ez esan inorri. Beldurra daukat eta beldurrak naukani. Beldurrak naukani. Ander Zubillaga Maixua gitarra elektrikoan. Bere bakarkako proiektuko diskoare 46. estandean, gero gongo gara biokan eta besteok eta pasalasai. Hurrengo kantua kantatzeko lagun bati egin behar diogu ongi etorria, txalo bat berarentzat. Sara Zurza! Paradosikoa da, ze aurreko kantua grabatzeko Iker Laurobari eskatu nion gitalele bat eta oraindik ez diot itzuli. Eta Iker Laurobarekin jotzen duela urte asko Sara Zurza ezagutu nuen, eta bizitzak dena lotzen du. Errinozeronte izena du honek. Gobadurien pelikula hartan bezala kolpatu gaituelako errinozeronteak. Agian ez gara itzuliko, zoriontsu izan ginen lekuetara. Akason hartzen ikasi dugu, inoiz ez garela izan onenak. Agian ez dugu jarraituko, Instagramen eskrolaren menpean, bizitzak ere ez dakien arren, ikasten gabiltza sasoi honetan. Casablancaren moduan beti geratuko zaigu Paris.
Guztiak ez ditugu maite, aukeratu ez dugun bakardadean, badiren pelikulan nola, kolpatu gaitu errinozeronteak. Kresala hortzetan sentitu dut, jazatik urrun egon da ere, zenbateraino bizi gintezke, zazpigarren olatuaren menpe. Etzaren hil zaion, eta ez da ere nirrik blen. Baina, Casablancaren moduan beti, geratuko zaigu Paris. Sarazur zahotxean, Irati Jauregi akordoian, eskerrik asko. Bero arte, Sarita. Horrengo kantuan ez dugu bidelagun berezirik izango, ez da Irati izango akordoian, ez da oraindik beste abeslaririk, baina hau da garaiak bi. Eta paradogikoa da, ze gaur goizean, atzo gauean bagin biltzan, gaur estrenatu dugun podcast bat estrenatzen, bukatzen, Labankada izena du, Spotify daukazu ikusgai, bigarren kafetik sortu dugu eta arro gaude egindako lanaz. Gaur goizean bigarren kafe izeneko irratsaio bat egiten genbiltzan eta ondoren estandaren datafonoa konpontzen, gero entrevistak egiten orain hemen eta izan bat bizitzak abitzen diren batzutan egun batean. Eta kantu honetan paradoxikoki eta barkatu inkoherentzia diote, agaian badela garaia ekoizpenaren esklabu izateari uzteko. Hori, uda garaiak bi barkatu inkoherentzia. Abuztuaren handenetan, zaiate joka dabil. Tausnarketaren bilgunean, ikusi zaitut bakarrik, badakizu. Ez duzula gaztelugatzen, iluna barrik ikusi, aspaldi. Eta doni baneloitzunen, izan zinela bizirik, azkenik. Itxaso usaina dario, gure zoriontasunari. Azala beltxarandu etzizun, udaki esegin bezan, lehen bailen gugandik. Gelditu makinak, ekoizpenaren esklabu, bizitza bat daramagu. Gelditu makinak, milioi bat arna sartuta, askatasuna darigu. Edonismoaren, edo zein esparrutan, izango naiz salbu.
zizun, udaki esegin bezal, lehen bailen gugandik. Gelditu makinak, ekoizpenaren esklabu, bizitza bat daramagu. Gelditu makinak, milioi bat arna sartuta, askatasuna darigu. Hedonismoaren edozein esparrutan izango naiz salbu. Eskerrik asko. Palestinari egindako kantua osatu genuen duela hilabete gutxi, irailean, edo uste dute estrenatu genuela. Finean kantuak hausnartzen du zergatik Euskal Herrian hainbeste abestu diegun herri zapalduei, Saharari, Palestinari, eta uste dut hausnarketa dela gu ere herri zapaldu bat bagarela eta empatia hortatik eta distantzia abesten diegula herri zapalduei. Herri zapalduaren kantua, Palestinari eskenitakoa. Nork abestuko te dio bihar Palestinari bartez badute utzi ahots bat bera bizirik minak ez badu lertzen batuaz ez danak baren gauerdiko beldurraz arresi honen lora gure ahotsa bedi gaur zapalduen olerki genoziden legea izango da behingoz ametxen amildegi gauerdiko malkobi herri zapalduak soilik abesten ote dio herri zapalduari taldu lepotik ez dut eskutaz besorik gaur ezin defendatu ez den aitaren etxerik baita zutik, jo gintuen herririk, maitatu genuen lekutan, gaur ez da Palestinarik, gaur ez da Palestinarik. Eskerrik asko, eta horrengo kantua kantatzeko azken aldian oholtz asko elkarabanatzen ditudan pertsona eta laguna. Janire Arantzaberi txalo bat, esan ezinekin kontzertu mordoa egin dugu azken aldian elkarrekin akustikoan biok, baina postalen kontzertuetan ere iaia
beharrezko gonbidatu bihurtu da, beraz, gora Janire. Honek kafea zorri da izena du eta horreko diskoko kantua da. Denbora aurrera doa gaur etengabe da aspaldedi ez dut entzuten behin batian loiolan onartu behar dut denbora badela hanek ez dirala idatzi zutaz. Izan nuela urruneko garaietan Amonaren etxazpiko jaietan Inoiz dantzatu ez genuen balsa Kafe bat zor didazu orain Renome galdu zuen kafetegian Objetu galduen bulegotikan Hau da nire reklamazio gutuna Kafe bat zor didazu orain Nesankada utxien klubeko atarian Maitale anonimoen lantaldean Ez omen naiz eta ongi etorria Karena taldeko irati jauregi akordeina. Kafe bat zor didazu orain Tren honek galdu zuen kafetegian Objetu galduen bulegotikan Hau da nire reklamazio gutuna Kafe bat zor didazu orain Esarkada utxien klubeko atarian Lokale anonimoen lantaldean Ez omen naiz da ongi etorria Juanjo Falcón Monblona bajuan, Julen Goikoetxe Orbegozo baterian. Eneritz Iturrio Zurteaga pianoan eta hotxean. Eta Janire Arantza beha hotxean txalo bat berarentzat. Azken kantu bat plastikozko iria honekin bagoaz. Duela aste bete esanien taldekidei, ez da ondo norbere taldearen kamisetarekin oholtza batera igotzera. Bueno, barkatu inkoherentzia hemen ere, horrela gertatu da, eta kamiseta honekin agertu naiz salgai duzue, nahi baduzue 46. Baita gure diskoera honekin bagoaz. Donostiako hiria igande gau bat, eta inorez kalean soilik globoko saltzaileak eta mugikorrean amodio bila dabiltzanak. Eskerrik asko, Durango eta nahi duzuen arte. Donostiako hirian globoko saltzaileek irudikatzen dute bizitza gizartea izkutuan amodio prekarizatua Tinderren bote da berorik besarkadarik kale iskinetan Dori belen barren
itxasontziek, iraganaren zama eta etorkizunaren pixua, beldurrak ase badu gozea, eta nekeak irautza, berandu baino lehen banoa. Nora, nora, plastikozko amets bat daukat, plastikozko hiri baten, iragana jantzi duen ispilu bati begira. Plastikozko amets bat daukat, baina ez daukat indarrik, iren txikituen iria birpentsatzen hasteko orain. Askatasuna ordain, gubion minaz gain. Plastikozko amets bat daukat, plastikozko hiri baten, iragana jantzi duen ispilu bati begira. Plastikozko amets bat daukat, baina ez daukat indarrik, iren txikituen iria birpentsatzen hasteko orain. Askatasuna ordain, gubion minaz gain. Gurekin nahi baduzue? Eskerrik asko, Arri Ira eta Irigarai soinu teknikari lanetan eta bide lagun. Mila esker denoi.